Euskal meza liburu berrian bada gauz bat, jende askorentzako edo batzuntzako behintzat pixkat harrigarria bezala izaten ari dena. Eta da, Kalizaren konsagrazioan lehen guztientzat esaten zen tokian, orain askorentzat esaten dela. Eta erderaz ere gauza bera gertatu da. Lehen todos los hombres esaten zean, orain esaten da por muchos. Lehen por todos los hombres, orain por muchos. Eta batzuk pensatu dezakete kanbiatu dela, erabat konsagrazioko formula. Eta berez pentsatu behar dugu, bai, itzulpenak aldatu direla, baino originala latinez izaten dela beti. Eta Eliza Katoliko latinoan, latina da, hizkuntz ofiziala. Eta hizkuntz ofizialean, lehendikan ere, promultis zen. Hau da, originala da promultis. Eta gero, itzulpen ezberdinak egin izan dira. Berez, batzuntzako oso gauza importantea da, eta izugarrizko aldea dago gauz bat esatea edo bestea. Beste batzuntzako berdin da, beste batzuntzako oso diferentzi txikie da, kasi semantiko hutsa. Nik ez dakit, naiz aditua kontu horretan, baina nire susmoa da oso diferentzia handia ere ez dagoela, bat eta bestearen artean, baina betire naiz aditua eta hobedan ere iritzi gortan ez ematea. Edo zein kasutan, Benedikto XVI eskatu zuen itzulpen guztik literalak izatea. Hau da, promultis hori askorentzat itzultzea. Baina, nahi nuke gaurko bideo honetan, lehengo meza liburu zarretan, baditut hemen, mai gainean baditut 16 itzulpen ezberdin zarretakoak. Orain berriak ari dira aldatzen, esate baterako, esan dedan bezala, euskerazko aldatu da, erderazkoa, gaztelaniazkoa aldatu da, baita ere inglesezkoa aldatu da, lehen for all eta orain for many, esaten da, askorentzat, baina esate baterako frantsesez, lehen ere pour la multitude esaten zen eta ez da aldatu. Orduan, 16 ditut, eta kontu izango da ikustea lehengo zarretakoak denak. Eta kontu izango da ikustea zenbatek esaten zuten askorentzat eta zenbatek guztientzat. Ea gehiagok itzuli zuten askorentzat edo gehiagok itzuli zuten guztientzat edo berdinketa ote dagoen. Pixkoat banan ikusiko ditut, hemen ditudan 16ak nire viajetan da bisitak eta ite ditudanean gustatzen zait, oso gustukoa dut meza liburuak edo otoitz liburuak edo bibliak beste hizkuntzetan ere ekartzea. Eta hemen orain ditut 16. Orduan banan ikusiko ditugu ikusteko zenbatek esaten duen guztientzat eta zenbatek esaten duten askorentzat. Aurrenekoa jakina ikusiko dugu latinezkoa. Eta hemen hola gertzen da. Promultis effundetur. Qui probobis et promultis effundetur. O effundetur. Beraz, latinez promultis askorentzat agertzen da. Erderazkoan, gaztelaniazkoan, lehen aipatu dedan bezala, aurreratu dedan bezala, agertzen da que será derramada por vosotros y por todos los hombres. Beraz, guztientzat. Por todos los hombres. Egin zan, halako itzulpena. Promultis, itzuli zuten, erderaz, por todos los hombres. Euskerazko gure zarrean ere, hala jarri zuten. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Beraz, guztientzat. Baita ere euskeraz. Orain berrian aldatu dira, baino zarrean ari naiz. Aurreneko itzulpena nola egin zen. Eta aurreratu dedan bezala, frantsesez itzuli zuen beste modu ezberdin batea. Qui sera versé pour vous et pour la multitude en rémission de péché. Beraz, frantsesez askorentzat. Egia da igual tarteko itzulpen bat izan daitekela, baina edozein kasutan askorentzat. Ez zuen guztientzat itzuli. Pour la multitude, hola egin zuen frantsesez, eta hola mantentzen da momentuz behintzat.
inglesezko zarrean ere, it will be shed for you and for all men. Guztientzat, baita ere egin zuten. Orain berrian ere aldatu da, eta orain for many esaten da inglesez, baino aurreko itzulpen zarrean for all men. Piskat erderazkoaren antzekoa, por todos los hombres bezala. Beste itzulpen bat asko erabiltzen dena, batez ere Roman eta pez asko egoten dielako, eta toki askotan ere italianoz meza ematen delako munduan zehar, bertako zeak, edo Roman egondakoak, edo euskalo, eta hemen ere versato per voi e per tutti remissione dei peccati, beraz, baita ere italianoz per tutti, guztientzat itzuli zen italianoz. Portugesa ere, baita ere oso erabilia da, batez ere Brasil delako mundun katoliko gehien dituen herrialdea. Eta katoliko pilo eharra daudean Brasilen, eta gero gainera Portugalen, eta beste portugesez hitz egiten den beste tokitan, Angolan edo Mozambiken, eta portugesez ere derramado por vos e por todos os homens, baita ere guztientzat, erderazko osa gaztelaniazkoaren antzera, por todos los hombres, baita ere portugesez. Arabez, nahiz eta katoliko askorik ez egon, hemen dauket meza liburu latinoa, katoliko gehienak izaten dira beste herritotakoak, baina betire nik hemen dauket itzulpen latinoa, arabezkoa, esan nahi nuke eliz latinoarena. Eta hemen dio, alazi juraka ankum ua anal kazirin, beraz askorentzat, dio, kazirin askorentzat da. Arabea de arameoaren gandik gertuen edo oso gertu dagoen hizkuntza da, eta berez originala, Jesusek arameo hitz egin zuen, eta arabez alkazirin askorentzat dio arabez. Rumanoa, baitere da hizkuntz latino bat, eta hemen egindako itzulpena da, care pentru voi și pentru mulți se varsa spre iertarea păcatelor. Beraz, pentru mulți, askorentzat, baitere, rumanoz, askorentzat itzuli zen. Alemanez, hau da Benedikto XVI-aren ama hizkuntzean, berak eskatu zuen hau aldatzea, baitere dio, das für euch und für alle vergossen wird. Für alle, beraz, dio guztientzat. Für alle, guztientzat dio alemanez. Holandesez, baita ere, agertzen da, dat for u en alle mensen wordt vergoten. Beraz, alle mensen, baita ere, guztientzat dio. Piskat gaztelaniak eta inglesak eta daukaten bezala. Tipo, por todos los hombres, ale mensen. Eta hemen bulgaroz dauket. Bulgaroa da, lekun berrin, oain arte bintzat izan du da, hirugarren hizkuntza bezala. Bulgaro eskotorri bizien. Eta hemen dio, koiato zabaz, iza emnozina, esteze, prole, beraz, eza, emnozina. Horrek esan nahi du, askorentzat. Hau da. Eza, hipnosina, beraz, bulgaroz ere askorentzat itzulia dago. Hemen dauket, baita ere, bielorrusoz, bielorrusieraz. Hizkuntz kuriosoa da, baina betire badu hemen dauket, eta esaten du, zabaz iza emnogih. Emnogih baita ere da askorentzat. Beraz, dio, askorentzat baita ere, bielorrusierak. Hemen ere finlandesez dauket, eta finlandesez dio, suomieraz dio, jokateidan jamonien edesta. Jamonien suomieraz da askorentzat. Beraz, finlandesez askorentzat itzuli zuten. Eta suedieraz dauket hemen, für och, für de menga.
Hori da, minga da, askorentzat baita ere. Hau, esan genezake kuriosoa dela, ze suediera, alemanieraren eta hoien familikoa da, eta holandesaren familikoa, baina ezberdin itzuli zuen bestek guztientzat, itzuli zuten bitartean, suedieraz askorentzat itzuli zen. Eta azkenik, 16garrena, Swahiliz. Swahilia batez ere Afrikako ekialdean hitz egiten den hizkuntza da, eta hemen agertzen da. Kua ajili jenu nakuajili jauote. Jauote hori da guztientzat. Beraz, Swahiliz ere guztientzat itzulia dago. Hemen daude, mezaliburuak eta hizkuntz ezberdinetan. Beraz, 16 aztertu ditugu, eta 8 eta 8 atera dire. Hain zuzen ere, latinezkoa askorentzat. Eta latinarekin batera, suediera, suomiera, frantsesa, arabea, rumanoa, bulgaroa eta bielorrusiera. Beraz, 8 askorentzat agertzen da lehengo zarretan. Eta berrietan, guztientzat edo gizaki guztientzat, betire bi formula horiek agertzen zaizkigu, batzutan guztientzat eta bestetan gizaki guztientzat itzuli izan zen. Eta modu hortan dauzkagu euskera, gaztelania, inglesa, italiera, portugesa, alemana, holandesa eta suahilia. Beraz, 8 eta 8. Gauza kuriosoa da, nik 16 hauek hartu ditut hemen dauzkadalako. Besterik gabe, nik ez da askozaz ere gehiago hartu genezazke, baina nik 16 hauek hartu ditut, hauek ditulako eskura, eta gauza benetan bitxian etzako 8 eta 8 lehengo itzulpen zarretan. Oain berri guztik, aidieia askorentzat jartzen. Benedikto 16garrenak eskatu zuelako hortan literalak izatea. Berez, itzulpena beti ez da zertan hitzez hitz egin behar. Euskaldunok bereziki badakigu hori, hala dela, baina kasu honetan Benedikto 16garrenak eskatu zuen. Literalidade hori eta oaingo mezaliburu berri guztietan, ateratzen ari diren guztietan, ja, denetan askorentzat ari dira jartzen. Besterik gabe, zuekin konpartitu nahi nuen gauza hau.